Gaur ostiralmea, hemen gaude Tolosan, txistuak elkartzen gaituen talde bakea, Ozenki taldea. Orain dela 8 bat urte hasi ginean pixkanaka biltzen eta gaur egun jada 50 pertsona elkartzen gea. Ostiralme bezala eta inauteritan gaudenez, repertorio guztia inauteriko kantak dira. Normalian txarangak jotzen dituzten kantak dira, baina guk txistuekin jotzen ditugu txaranga zati batek lagunduta. Eguna goiz osoa pasatzen dugu eta gure nahia harria pixka talaitzea da.